Badaude, txakurrak maite dituzten pertsonak. Eta badaude, katuak maite dituzten pertsonak. Badira ere, pertsonak maite dituzten txakurrak. Baina ez dirudi pertsonak maite dituen katurik dagoenik. Txakur zein katu, biak dira karniboro. Biak aire, biak etxekotu. Baina badirudi pata ala beste aukeratu behar dela. Nik bideoren amaieran esango dizuet zein nahiago dudan. Galder naiz, hau gure arbasoak da eta gaur ikasiko dugu etxekotu ditugun animalia gehienek arbaso komun bat zutela. Aurreko atalean, baleen inguruan hitz egin genuen eta aurkeztu nizuen Laurasiateria izeneko talde harrigarriki zabal hori. Gurekin orain dela 25 milioi amona inguru arbasoa partekatzen dute. Gizakiok animalia talde horretako hainbat kide etxekotu ditugu. Eta oso ezagun zaizkigu. Behatz bakoitien gainean ibiltzen direnen artean, zaldiak. Bikoitien gainean ibiltzen direnen artean, txerria, beia, bufaloa, gamelua edo elurroreina. Baina gaur, talde handitik, saguzarrak bereizi ondoren geratu zitzaigun beste taldean jarriko dugu arreta. Karniboroak. Karniboroen aideri gertukoena, pangolina da. Eta horien gertukoena, behiak, zaldiak, izurdeak edo jamak osatzen duen taldea. Aurreko atalean ikusi genuena. Ez du ematen oso intuitibo ere. Azken finean, etxekotu ditugun animalia hori guztiak belarjale lasaiak dira. Baina karniboroak, izenak berak dioen bezala, haragijaleak dira. Zientzialariek uste dute jatorrizko izaera haragijale edo oroijale izatea zela. Talde guztietan daude haragijaleak direnak. Izan intsektu edo animalia txikiak jaten dituzten trikuak, saguzarrak eta pangolinak, arrainak eta fokak jaten dituzten orkak eta oroijaleak diren txerriak. Beraz, haragijalea izatea ez da karniboren taldeak asmatutako jarduera bat, baina beraiek perfekzionatu zuten, nabarmen gainera. Katuak ala txakurrak, sailkapena egiteko garaian ere aukeratu beharra dago. Karniboro guztiak bi taldetan sailkatzen ditugu. Feliformia edo katu itxura dutenak, eta Caniformia, txakur itxura dutenak. Bai, Caniformia. Kaliforniaren oso antzekoa, baina N batekin, eta gero M bat dauka bukaeran. Caniformia. Zeintzuk dute katu itxura? Beno, tigre eta lehoiez gain, jenak, mangostak edo zurikatak. Eta zeintzuk dute txakur itxura? Hau pixka bat zailagoa da. Azeriak eta koioteak, erbinudeak eta bisoiak, azkonarrak, igarabak, lepazuriak edo jatunak. Baita fokak eta mortxak ere. Eta hartzak. Baita haragijalea ez den karniboro bakarrak ere. Panda hartzak. Txakurra, etxekotu genuen lehen animalia izan zen. Ez dugu argi, ez non, ez noiz, eta baliteke leku batean baino gehiagotan izatea. Siberian eta Europan, genetikari begiratuta, eta ekialde hurbilean giza migrazioi begiratuta. Denbora ere zehaztea zaila da. Goi paleolitoan, Madeleine aldia baino lehenago. Pentsa adibidez zestoako erraian aurkitutako txakurra. Argiki etxekotutako eta pertsona batekin batera lurperatutako lehenengo txakurra orain dela 12.000 urtekoa da. Nahiz eta badagoen zaharragoa den txakurrezurren bat giza ehorzketa baten erdian. Euskal Herriko txakur gizaki ehorzketa zaharrena Marizulokoa da, Urnietan. Ez dakigu argi ere nola gertatu zen. Izan ziteken harremana komentsalista izatea. Txakurren arbasoak gizakiek eizatutako animalia soberakinen bila gerturatzea pixkanaka eta biak ohitzea elkarrengandik gertu egotera. Agian, gerturatu ziren lehen 8 horiek gizakiak babesten hasi ziren, arriskuak zeudela adierazten edo usatzen, janariturria ziurtatzeko. Gizakiei eraso egiten ez zieten txakurren arbasoek sari gehiago jasoko zituzten, eta euren gene hotzan horiek hurrengo belaunaldira pasa. Aditu batzuek norbere domestikazio deitzen diote prozesuari. Ez gemituen txakurrak etxekotu, eurak etxekotu ziren. Beste hipotesi baten arabera, etxekotzea gizakiek abiatu zuten. Otsokume hotzanenak aktiboki hautatuz, belaunaldiz belaunaldi. Nola gertatuko zen hori, ez dago argi. Gizakiek etxekotzea nola egin ez zekitelako oraindik. Edo nola ere, gurekin batera bizi izan da, ehiztari biltzaile ginenetik, eta gure arbasoek bizirauteko aukera gehiago izango zituzten eurekin. Hobeto izatu, arriskuak lehenago aurkitu, eta leguri gogorrenean euren beroaz baliatu. Gaur egun, herri askotan, ume baino txakur gehiago ditugu. Katuena beste historia bat da. Txakurrak paleolitoko kontua baziren, katuak neolitoarekin lotzen ditugu.
Eta orain dela bi atal aipatu genuen sagu eta arratoien kontakizunarekin lotu behar dugu. Gizakia zereala biltzen hasi zenean, ehiztari biltzaile izatetik nekazari izatera pasa zenean, saguak eta arratoiak nabarmen ugaritu ziren bere inguruan. Ziurrenik, naturalki, katuak ere, gerturatzen hasi ziren. Saguak izatzeko leku onak zirelako. Gizakiek onura ikusita, katuak babestu eta horren inguruan bizitzen utziko zieten. Baina gizakiak ez zuen katua etxekotu. Katua izan zen gure etxeetan sartu zena, eta gure bizimodura moldatu zena. Katuen janarian, 30.000 milioi euro baino gehiago gastatzen ditugu gizakiok urtero. Baina katuak oraindik ere ehiztariak dira. Hasieran egiten ziguten favorea saguak izatzea zen, baina egun milaka milioi hegazti hiltzen dituzte etxeko katuek. Ameriketako estatu batuetara mugatutako estatistikak argi erakusten du. Urtero, 2.000 milioi hegazti hiltzen dituzte etxe katuek. Hiltzen diren hegazti guztien bi eren. Katuek dagoneko 41 hegazti espezie desagertarazi dituzte. Eta uhartetako espezien 8% arriskuan daude gizakiok sartu ditugun katuen ondorioz. Guk ugaritu ditugun katuak arazo bat dira bioaniztasunerako. Bai, txakurrak, gutxienez euren arras hurbilak eta katuak ehiztariak dira, onak gainera. Azkar mugitzen dira, ikusmen ona dute, behar denean geldi egoteko gaitasuna dute. Euren arteko arbaso komuna orain dela 42 milioi urte bizi izan zen, eta katagineta baten antzeko zerbait zela uste dugu. Katuek eta txakurrek gizakiokin duten arbaso komuna urrunago bilatu behar dugu. Orain dela 80 milioi urte edo 25 milioi amona inguru. Arbaso komun hori txikia zen, iletsua, zatitsu baten modukoa. Eta ziurrenik, gaur egungo zatitsuek bezala, intsektuak eta animali txikiak jaten zituen. Etxean katurik edo txakurrik baduzu, ez alda harrigarria pentsatzea arbaso komun bat dugula. Nik ez dut, ez bata, ez bestea. Harri geratu ez bada, biak berdin gorroto ditut. Agur arbaso alda eta ikusgeran zaude. Gustatu bat zaizu, arpidetu eta eman like. Urren arte!